Esnatu da egun berri bat Beijingen. Judasentzat ere, atera da eguzkia eta ea behingoz aurkitzen duen Tiananmen plaza. Bueno, zizenia, zaitxe. Ez dugu salduko gaur, mi esker. Eskerrik asko. Agur! Tiananmen zaina. Tiananmen. Ok, koi, minbai. Zan dit, hemendikan 5 minututara, bakarrikan jarraitu behar dudala, hortikan zuzen eta gero eskubira jo. Eateri naiz udonetako labirintoetatik eta bueno, hemen daukagu atzo Muñoko jauregitik ikusitako lakua, jai lakua. Bidea jarraituko dut eta Tiananmenera heltzen naizen. Galdetu eta garen nagoen, eta bueno, azkeneren baten du, hori, Tiananmenen nagoela. Tiananmeneko enparantzan, azkenean. Kostata, baina azkenean bai, iritsi gara Tiananmen plazara. Plazari buruzko azalpenak beste atal baterako utziko ditugu. Tokia bera aurkitzeak denbora asko jandigu eta. Baina gaur, Tiananmenen egiten duten ekitaldi berezi bat ikusi behar dugu. Horixe zen behintzat Judasen helburua. Por cierto, non dago Judas? Judas? Gaude azkenean, Tiananmenen parantzan. Egun bat eta erdi eta gero, ailegatu gera onera ikustera nola jaisten duten Txinako bandera. Soldaduak taldean juten dira banderia jasotzera. Egunero enparantza hau betetzen da txinatarrez, eta hau gordeko dute etxian jarrita hori, gelaren pareta hoberenean. Persona hauentzako hau da bere bizitzan egingo duten gauzarik emozionanteena. Egun bat soldadu inguru daude eta justo, eguzkia sartzen denean, sartaldetik orduan hasten dire banderia jaisten. Hau ikusita olioi purdia jartzen da. Hau mundiala izan da. Beste denbora pasata gero lekua bilatzeko eta gana, bueno, baina jo naiteke lasai etxera lo egitera, eta hori, dutxa hon bat hartzera.